agerkari digital berri bat dagoelako euskaraz gaurdanik publiko egin dena, eta ari begira jarriko gara, enpresa bidea du izena, eta ekonomia gaia landuko ditu, hortxe webgunea, eta euskaraz landuko ditu. Eta gainera, gugan nahiko ezagunak diren, bi lagun ere, gurekin behin goiotan hemen izaten direnak, batetik Pilar Kaltzada, bestetik Niko Kuenka ere, buru belarria ditza proiektu horretan, ekonomia euskaraz, eta ekonomia bakarrik webgune batean, hori jorratzen duelako. Niko Kuenka, egunon! Bai, egunon, Iban. Eta konfiantzatik eta broma giroan esango dizut, zeni okurritzen zaio ekonomia gaiak eta euskaraz lantzea, ber? Azken batean, historikoki ondalako arrakala bat euskara eta enpresa eta ekonomiaren mundua, ematen du euskara toki askotara heldu dela, baina enpresaren eta ekonomiaren mundura ez dela llegatu, eta arrakala hortaz jabetuta eta izkeruta baita ere, ekimena martxan jarri genuen. Azken batean, euskarari ere maskara kendu behar zaio ekonomia lorrean guapoago ere ora gertzeko, eta hori apustua ausarta eta baliotzuera berean, eta gaur atera gara, dagoeneko webunea martxan dabil, eta ilusio guztiarekin. Enpresabidea.eus da beraz, webune horren ataria. Zeri begiratuko diozue, euskarak maskararek kenduko duen honetan, eguna joan eta eguna etorri ekonomia gaietan? Enpresabidea.eusek bi atal nagusi izango ditu. Alde batetik eguneroko albisteak, aktualitatea, baina gero ere guk jorratuko ditugun gai propioak, ezta? Eta asteari begirazetarako, esan berra dago, aste honetan egunkaria bete proposamen dakargula, ezta? Azken bat, gaur hasi gara, Gasteizko enpresa batekin, edo gasteiztar batzuk sortu zuten enpresa batekin, Sagardi taldea dagoeneko mundu mailan eratu dana, Bartzelonan daude eureko gatuta momentu honetan, bihar oso gai politarekin irekin nahi dugu agerkaria. Bihar 85 urte betetzen dira, okerez anabil Gernikako bombardaketa ezain zela, eta Gernikako bombardaketa hortaz ohartarazi zuen sirena hots horren hori ekoiztu zuen enpresa Zabalgoa da, topatu dugu enpresa hori, eta horretaz jardungo gara, ezta? Harreman hori Katalunia Euskal Herria, azken batean egunkarian harreman hori dagorako, eta hori jorratuko dugu. Asteazkenean 6G teknologiarekin diogu, dagoeneko batzuk 5G nondino ez gara sartu, eta dagoeneko 6G teknologia garatzen ari da, eta badago Nafarroko enpresa bat hortan buru belarria bilela, eta hori asteazkenean jorratuko dugu. Ostegunean interestasen munduari begiratuko diogu, asteazkenean Christian Lagarde, Europako Banko Zentraleko buruak agerraldia egingo du, badator Euriborra dagoeneko igotzen hasi da, positiboan dago, hori programantan ere komentatu dugu, badator eta interestasa horrek familia, enpresa eta erakundeien aurrean zelako eraginak izango ditudan aztertuko dugu. Eta ostiralean, astea itzi nahi dugu oso elkarrizketa interesgarri batek, Interesa Madariaga elkarrizketatuko dugu, Ingeteam taldeko presidentea, bereziki interesgarria irutzen zaite elkarrizketa hau, alde batetik Ingeteam oin buru belarri dabielako transizio energetikoan, proposamen asko dituelako, Teresa Madariaga presidentea da, euskalduna da eta gainera emakumezkoa da, eta hortan ere arrakala somatu dugu, ezta? Proiektua montatzeko orduan gizonezko asko topatu ditugu laguntzeko prest, baina egia da emakumezkoen gana jotzeko orduan emakumezko gutxi dagoelako, eta proiektu hornek ere hori mahai gainean jarri nahi. Eta asteburuari begira pixkat lasaiago jardungo gara, eta zapatuan, larun batean, Euskal Herrian egiten diren Premium Ginebren inguruan arituko gara, badira asko, bai iparraldean, Biarritzen, Nafarroan, Bizkaian, Araban egiten dira Premium Ginebrak, agian jendeak ez ditu ezagutzen, agian jendeak tabernatean dagoenean gintonik hartu dau, hemengo Ginebra badala abortu barik, eta hortaz jardungo gara. Eta Domekan, azkeneko egun hortan, MFC taldearen sorreraren inguruan dituko gara. Beraz, esan dakoa, astea bete, edo egunkaria bete proiektuak argu aste honetan. Gaien interesari begiratu besterik ez dago, eta egunero, webgune desberdinetan sartzen garen bezalaxe, bestelako informazio baten bila orain behintzat badaukagu, beste hitzakia bat ere, euskaraz eta ekonomiaz aritzeko. Newsletter bat ere proposatzen duzu, edo behintzat sartu ahala gonbita egiten duzu webgunean e-mail bat jartzeko, posta elektroniko helbide bat jartzeko, egunero enpresa bideak zer dakarren jakin ezagun, ezta? Hori da, goizeko 8 galdera, 8 bitartean, helduko zaizkie newsletter horretan jasotako albisteak, biztagitzo batean egunak zerrakarren begitu izateko, ezta? Eta hori, webunean agertzen den arpidetza taulatze hortan, edo aukitze hortan e-maila jartzea baino ez dago, egunez egun albistea jasotzeko. Honek Katalunian badu erreferentea bukatzeko, Niko, nolabait ere esateko badaukala aurrekari bat, eredu bat, arrakastatsua izan dena, eta ona dakarzuena arrakasta berdinaren bila. Hori, azken batean, proiektu hau bi erronka ezberdinetik sortzen da. Alde batetik hemen Euskal Herrian bagenuen zalantza hori, ez da kezka hori. Zergatik ekonomia inguruan, ekonomia horrean euskarak ez du tokirik izan, zergatik ekonomiari euskara arrotza egiten zaio,
Eta bestaldetik bazegoen Kataluniako proiektu hau, biaenpresa.cat deitzen dana, duela 9 urte martxan jarri zuten webgunea, agerkari digitala, egunez egune informazio ekonomikoa jasotzen duena katalanez, eta Katalunian lidergoa lortu duena. Bi proiektu horietatik, horien baturatik atera da, azken batean Pilar Kaltzak eurekin harremanetan egonda zegoen beste batzuetan, eta erabaki genuen aizue, Euskal Herrian zergatik ez. Eta postua da, hori, Euskal Herritik eta Euskal Herrian eta Euskal Herritik egindako informazio ekonomiko eta enpresariala eta euskeraz. Orduan, esan genezake nolabait anai handia edo arreba edo aizpa handia dugula biaenpresa.cat, eurek duela 9 urte hasi ginen, gu xume hasiko gara, kolaborazioan, lankidetzan hasiko gara, komunitatea sortu nahi dugu Euskal Herrian, eta apurka-apurka, azten edo gorpuztuko den proiektua dela esango nuke.